Gabon eta ongi etorriak Kulturzulo tartera. Hamaika Telebistan astelehenero egiten dugun tarte honetara, liburu tartean sartzen gara, eta gaurkoan, ikusten duzuenez, aldaketa asko daude, ez dago Maitane, baina ni neu nago, eta oso konpainia honean egongo naiz, eta liburu asko aurkeztuko dizkizuegu gaurkoan. Guillermo horretarako daukagu lehenik eta behin. Gabon, Guillermo. Gabon. Bueno, esku tartean badaukazu gure gaurko lehenengo gomendioa, ez? Ondo baderitzozu lehenengo ezagutuko dugu nordan. Traben dugu idazlea eta La nave de los muertos novela aukeratu duzu gaurko gomendiorako, ez? Bai. Ezagutuko dugu autorea. Askorentzat ez ezaguna da eta... Traben da Europar idazle bat Mexikora exiliatu edo erdi exiliatu egin zana, alemanez idazten zuena, eta Mexikon bizi zituenak berazken urtebeteak. Berazan idazlea, baina baita argazkilaria, bidaiaria, kasetaria, eta batez ere oso-osoan. Eta lehen egon zara komentatzen, ondo ere ez dakigula nongoa dan, ez? Alemanez idatzi zuen, itzulpena da beraz hau, Europa erdialdekoa dala, ez? Bai, hori... Misterio pixka bat dauka, ez? Bai, bere bizitza osoa dago pixka bat olan misterio albo baten barruan. Ez dakigun nongoa, zehatz-mehatz nongoa zen, baina gitxi gora bera dakikuna hori da. Alemanez idazten zuela, beraz, Europa erdialde horretakoa izan beharko luke, garai hartan baitzan alemana hizkuntzarik nagusina, eta lar gauzarik hau, bez? Erreedizio bat da hau, honako hau, La nave de los muertos, duela gutxi plazaratu dana, ez? Konta iguzu pizka bat novela honek zer dakarren? La nave de los muertos 1926an idatzitako liburu bat da. Kontuan hartu behar da, lehenengo mundu gerra osteko Europan dagoela koka. Bertan, esaten dozkuena, da marinel amerikar batek, zelan Anberezen galtzen du bere barkoa. Eta bere barkuegaz batera, bere papelak. Eta gaurko modurez, lehen be, papel barik ez dekogun nortasunik, ez gariño. Beraz, papelik gabe dabien pertsonaia daukagu, ez? Bai. Sekulako gora berak izaten ditu gizon honek. Dabile herrialde, boteretsuek, baino poliziak batetik bezere ibiltzen dute, marroia zeukitearen euren herrialdetan. Hasta que lortzen dau barku bat lan egiteko berak ustetan, baina ez da hain lan egitekoa, da La nave de los muertos, da dira beraren modukoak, markinatuak, nortasun bakoak, papel bakoak, antxineko 1926ko, 26garreneko pater handi baten doazen markinatuak. Beraz, naiz eta aspaldi idatzita egon, lehenengo mundu gerra garaian, gaur eguneko historia bat ere izan daiteke, ez? Bai, gaurkotasunik ez du galdu. Ganera, sekulako kritika zorrotza egiten dio, bai Europar momentuko gizarteari, bai demokraziari, bai botere gunei, bai dirudunei. Estatuei, ez? Bai, honek esteko gupidarik, honek emoten du adiestro y siniestro esaten dan lez. Eta, klaro, importantena dana, beti ere ironia puntua galdu barik. Ganera, aventura epika moduko liburua da, batetik bestera gertatzen dira gauzak, batoaz, badatoz. Bai, ez, aventura handi bat, baina kritika sozial askorekin, ez? Bai, printzipalena da seguruenik ostonduta dagoen kritika soziala, bai. Eta Trabenek daukan luma zorrotz horrekin, ez? Bai, ez da Trabenen kritika zorroz dun liburu bakarra. Begiratu beharko genduke bere bibliografian, eta adibidez, ezagune egingo jakun filmagaitik El tesoro de Sierra Madre, oinarrizko edo originala den idatzia berea da. Beraz, bakarrik begiratu behar da.
Eta esan dugun bezala hasieran reedizio bat da, orain gutxi plazaratu dana, ez? Bai, izatez 1926koa dela, esan dutzu eta pentsetan dut lehen hau. Eta bere garaian dena dela oso famatu izan zen Europa osoan. Ez dakit Espainian eta estatuan izango zen hain famatu, baina Europan zehar oso famatua izan zen eta estatu batuetan ere bai. Bueno, aukera ederra daukagu, ez? Gustora irakurtzen den liburu horietakoa, ez? La nave de los muertos, Traben ezagutzeko lehenengo bide bat, ez? Eta gero, bueno, bere nobelekin jarraitu, ez? Akantiladon argitaratuta, 22 euro, eta gozatu beragaz. Eskerrik asko, Guillermo. Zuei. Gaurko kulturzula hau aldaketaz beterik dator, baina gurean garrantzitsuena gomendioak izaten dira. Eta heldu da, bigarren gomendioa. Eta bigarren gomendio honetarako beste gonbidatu bat daukagu, Santi, Gabon. Gabon bai. Bueno, bigarren liburua, La América de una planta deiturikoa da, eta bi idazle daukaguz, bi idazle, edo hobeto esan da, bi kazetari. Yves and Petrov, ez, izango dira, izenengaitik, Rusiarrak dira. Baina konta iguzu, Santi, nortzuk diran kazetari bi hauek? Hauek 20. mendeko erdialdeko bi kazetari idazle ziren, gehien bat Pravda aldizkari sovietarren barnean lan egiten zutela. Beste liburu batzuk biak elkarrekin argitaratuta dituzte edo zituzten bebai, adibidez Las 12 sillas erderaz. Eta izatez liburu hontan naiz eta novela antzeko bat emon, berez kronika bat da. Ez da bidai kronika bat, ze gehien bat liburua Amerika edo estatu batetara egindako bidai baten ingurukoa da. Aspaldi egindakoa, gehien bat 1955 urtean eta 54 azkenengo hilabetetan eta 55aren lehenengo hilabete hortan, hilabeteko bide bat egin zuten. Esaten dute, edo prologoan aipatzen da bebai, nola azken finean hor Soviet estatuaren eta estatu batuaren arteko ezberdintasun handi horiek zeintzu ziren ikusteko bidai bat prestatu zutela. Bidalitako bi kazetari, ez? Izan zirela pizka bat, ez? Baina, hori da, geratu da zurrumurrantzeko hori, eta izatez edizio hau osoa da, ze argitaratutako garaian filtro antzeko bat jaso behar izan zuen Soviet batasunaren ingurukoa eta bar. Eta gehien bat, aipatu dana, ez da bidai liburu bat. Berez, azaltzen du, zen olako eragin esan zuen estatu batuetan 27. urteko krisiak, eta horren inguruan sortu ziren diferentziak bai estatu batuetan sorturiko eskertiar mugimendu ezberdinetik, bertoko eskertiar intelektual askorekin bilduta, beraiekin elkarrizketak eginez, eta bar. Beraz, aukera polita, garai hartako estatu batuak ezagutzeko, garai hartako estatu batuak dinogu, baina agian ere gaur eguneko haren isla da izan alda, ez? Bai, azken finean orain zoritzarrez esango nukenik bizi dugun egoera globalaren oinarri bat izan zana bertakoa. Berez, bidai honetan, New Yorken hasten dira bidaia, eta, imaginatu, bi errusiar New Yorken zen olako barridura aurpegia lurra edo New York zapaldu eta ostean, ez? Garai hartako Rusia esan oraingo modukoa, ez? Eta estatu batuetak zegoen oinarrituta pizka bat zer zan edo zen olako gizarte mota nahi izan zuten, kriston eraikinak, kotxeak, kapitalismoa gori-gorian, baina gainera krisi edo krak baten ostean, ez? Orduan bere aberatzekin hemen, ez? Eta pobreziarekin ere... Orduan gehien bat eurek ez zuten espero topatu zutenak. Azken finean aurriritzi hasitako bidai bat izan zen, hauek Errusian biziten egoera, eskertiar militantzia horretan oinarrituta eta bar,
harridura handiakin hasi ziren bidaia. Gehien bat, pixka bat beldur eta zer aurkituko zutenaren beldurrez, eta gero, harrituta be bai, aurreiritzi horiek guztiz apurtu zitzaielako, gehien bat aurkitu zutelako beste Amerika mota bat. Bere alde onak ikusita eta bere alde txarrak ikusita. Bai, ez, berez, L'América de una planta novela, bidai kronika honetan, edo kronika honetan esango dugu, bai ikusi aldira, ez, Errusiar diren ikuspegitik, estatu batuetako gauza batzuk onak, ez, eta beste gauza batzuk zainonak, edo, ez? Hori da, gehien bat, eurek sekiten ziozer bertako jendeaz, bertako kulturaz, eta baina ez zuten espera adibidez, publizitateak zeukan gizartearengan zeukan indarran eragina, ez? Azkenean, barkutik Parisetik irten ziren, New Yorkera heldu, barkutik jeitzi, eta jeitzi bezala portu taxi guztietan publizitatez josita. Kale guztietatik publizitatea. Beste mundua ikusteko beste ikuspuntu bat. Esan dugu, Nueva Yorken hasten dutela bidaia, suposatzen dut, estatu batuetatik dabiltzala bi kazetari hauek, eta kronikan hori ikusi dezakegula? Bai, izatez bidaia Nueva Yorken hasten dira, gehien bat egite dute Nueva Yorketik ekialde mendebaldeko kostaldetara bidai bat, guztiz uste dut Bahia 47 estatu ezberdinetik pasatzen direla, estatu bakoitzean pertsona ezberdinekin elkarrizketak, ezagutzen adibidez Henry Ford kotxeen sorkuntzaren tipoa, bertan, azken finean estatu batuetan garai hartan kotxeen industria indarra handia zeukan ekonomikoki bai, ez? Eta orduan, Europan eta gehien bat Errusian ez zegoen kotxearen horren eragin handirik. Beste bikote batekin elkartzen dira eta bikote horrekin bidaia kotxez egiten dute. Estatu gehienetatik pasatzen dira azkenean Chicago, Los Angeles, San Francisco, estatu berdinek, California, New York, Massachusetts, pilo bat estatu. Gehien bat, ikuste dute, estatu batuetan daukaten kultura eta alde honak, bai pobrezia eta bai aberastasuna, dirudun jende askorekin egoten dira, baina pobre askorekin ere bai. Bai langile askorekin, langabezian dauden langile askorekin, burgesiako edo diru asko mugitzen duen jende askorekin, bai enpresariak, eta bar. Hombre, izatez, nik uste gaur egun ulertzeko pixka bat zenolako bizitza eredua duten estatu batuetarrek eta ondo dagoela liburu hau irakurtzea. Amerika de una planta du izenburua eta hasieran esan dugun bezala argitalpen bat da, ez? Orain gutxi plazaratutakoa. Bai, lehenengo argitarapena izan zen 1995 urtean bukaeran. Kontutan izan da zenolako egoera politikoa zegoen bi estatu handi horien artean filtrantzeko bat jaso behar izan zuen lehenengo edizioa. Azken finean, nik uste tresna bezala erabili zuela bai Leninek liburua, ez? Azken finean, azalarazteko kapitalismoaren eta estatu batuar gizartearen alderik kaskarrena eta txarrena, ez? Oraingoan behintzat argitarapen hau ez dauka inolako filtrorik, alde honak azalarazten dira, alde txarrak be bai. Baditu alde hon asko, baina baditu ere alde txar handiak eta asko. Bueno, azkenengo gomendio honekin geratuko gara, L'América de una planta eta Petrov kazetari errusiarrak idatzitakoa. Santi, eskerrik asko. Bai, zu. Urrenera arte. Bai. Gu datorren astean bueltatuko gara ona Hamaika Telebistan Kultur Zulora.